Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Galderatxo batekin nator gaur Egoitz. Bakarra edo gehiago? Bueno, haingoz lehenengoa. Hasi? Pertsonen inguruan hitz egiteko garaian edo etapa batean sartuko gara bain. Vale. Eta galdetu nahi nizun, zure bizitzan, zure idealekin lerratzea animatzen zaitun pertsona zein den, edo identifikatzen zuen pertsonarikola. Ez dakit erantzuten la galdera, metx. Ola esan dagote prontuan zuri? Badituzu pertsonak olakoak? Ola ez ezkit bururatzen. Ez? Gaurko kartaren pixkat energiarekin lotuta badago, bueno, adira desberdinak izan ditzake, bina uste dut badagola ilusioa kontagiatzen duten pertsona batzu baitugula gure bizitzan, bai. Eta laguntzen digutenak, batzutan gogoratzea ez, benetan desiatzen dugun horrekin lerratzen edo, eta baini bai duten bat, zu izango zinateke joetako bat. Pentsatu da xeran esatea zu, baina erutu zei, zela oso como evidentea. Torun jarri nintzela pixaten plan, sesudo, en plan de, agian da ez aizer, esperientzaren gatikan, tal. Baina bai, pentsatu ez zu. Hain, ez dakit esa. Nire bai, ja ez dakit sinesgarria den, baina bueno. Zu ze gorteko karta esango zen nuke, lezeala, bai. Aukeratu beharko batzen. Nik uste gorko karta naizela, bestela zalduna. Bestela zalduna. Bestela zalduna, bai. Zaldu bat, un caballero sin caballo. Zalditik gabeko zalduna. Baina bestela gorko karta uste oso nindela, oso ikaslea, oso, bai, gustatzen gauzasko ningurun jakitea, bai, eta uste oso, de hecho uste behin esan zela ondela urte batzuk, ez duzea oso bastoin txota. Nik esan dizuna? Bai. Uste bere momentu esan zela momentu batean behin. Bai. Osea, zu bastoin txotik identifikatzen zuen Nereitak esaten du, bakizu jende hau, Nereitak dauka perfil bat definitua dela gauza guztien inguruko liburuak irakurri ditu, bina ez bat bukatu. Aha. Orduan. Bai, aprendite todo y maestro de nada, esaten da castellanoz. Bai. Vale. Orduan. Hor ni neiz. Ez esaten dut txota horrekin identifikatzen, ez du desan aizeanik. Nei ben esan zian, nire ex batek esan zian hori. Eres maestro de todo, eta, osea, ez aprendite todo eta maestro de nada. Eta esan, vale, bueno, ez dakit zein honekin, ematea zen informazionekin ez dakit esan zein. Vale, eta ningo nik gauza bat Egoitzekin izan dien askotan. Eta zu amets ze korteko karta zara? Eta zu amets ze korteko karta zara? Eskerrik asko. Vale. Ni, uste dut, eta uste dut denak, gara pixka polifazetiko eta ez da hola bat bakarra, bina askotan identifikatzen ere burua, ezpaten erreginarekin. Hore izan dezu ere bai. Jaina. Bai, pixkate ez, azidoa eta zorrotzatola. Oso maitakorra, ez? Bai, gero dauka bihotza, gero berez fondoan piztiz naiz orduan naiz kopen erregina benetan, bino geruza, azala, maskara, da ezpaten erregina. Bueno, ezpaten erregina gero fondoan bere bihotza da, bueno, jazta. Guazen ustea, guazen astea mesa dezatalarekin, zebestela, gehiagik luzatuko gara. Banintz bezala entzun nazazu, kolore denak naiz aldi berean. Kutsakorra zen ilusio bat zuen. Institutuko ikasle batzordean ezagutu zenuen lehen aldiz. Lagun batek behartuta hurbildu zinen. Naiz eta etzenekin oso argi zergatik zinen bertan. Borobilen eserita berak hartu zuen lehen hitza. Ile basatia mototx batean bildua, begibeltz biziak, eta ideia oso argiak bere hitzetan. Zure hizketan ari zen. Interpelatua sentitu zinen. Zure sekretu eta kontrasanak zekizkela zirudien, ia lotxatuta, biluzik ikusi zenuen zure burua. Ingurura begiratu eta ohartu zinen besteak zu ezela zeudela. Zutik hurbil jarri zero, kandela bat piztu dezakezu, sua zabaldu, naiz eta kontaktu zuzenik ez egon. Berak piztu zizun mundu justuago baten aldeko borroka egiteko sua. Berandu baino lehen heltzen saiatzen, harritzen nauenak mantentzen nau. Denbora, astut galtzen, ez dagoenik ez dut nahi. Orain nirea da, denbora nirea da, denda bortitza denean. Bueno, pasatzegu esatea denboraldi guztian darama Egoitzek esaten, bueno, zein dagoen teknikan atal bakoitzen, eta gaurko pasatzegu nahi tokatzen zait behingoz, eta
aztu. Joarra izpuru dako gaur teknikan, eta noskigu egoitz eta ametxea. Orduan, gorteko kartak, familiako kartak, izan desberdina dituzte, palo bakoitza ditu bere gorteko kartak, gure baraja, euskal barajan baitugu, ez, txota zalduna erregea, kasu honetan taroteko barajan erregina ere badago, orduan txota, zalduna, erregina eta erregea, patu izan dugu, izan natalan aipatu garen uste. Hori, eta menezate dira, como energia femenino masculino, ez? Como hortan gaztarotikan heldutasunera. Bai. Niretzako desberdintasun argiena, arkano txikiak dira, baina beste kartak ez bezala, hauek pertsonaiak dira. Orduan, izakeri buruz hitz egiten digute. Pertsona konkretu bat izan daiteke, edo pertsona batek daukan jarrera bat egoera batzutan. Orduan izan daiteke zuk hartzen duzun jarrera bat momentu batean izaten oso horrelakoa. Adibidez, ez? Ezpaten zalduna bezala ari zara aurre egiten egoera honi, iritsiko gea, momendikan falta da. Edo bidean zu laguntzeko kopentxota bat topatuko duzu. Hemen badago anekdota bat. Zu batzen zea? Ez. Zea batzen. Hau da, gero igualitzen dugu. Ez txarra anekdotekin amitxe. Oso txarra. Zea txarra zure memoria. Hau da, nik izan un lehenengo baraja, da Pride Tarot deitzen dena, baraja osoa, full deck. Eta zen, uste dut, aurkitu nuna online denda batean, eta etzena baraja karka bat, da zena pixkatola desberdina. Gaur egun iruditzen zaidera pixkat, ikusi zantzu inoiz unikorne baten kaka bat. En plan, kolorintxi pila bat, usai goxoa dauka, baina kaka bada. Vale. Eta da, hau pixka, da, artista desberdinek egindako baraja bat, berez, baraja, karta banan hartuta oso politia dira, esan nahi oso askok behintzat edo gehienek behintzat esan nahi oso interesgarri dute, baina elkarrekin oso desberdina dira. Orduan, tiradak egitea da eklektikoa. Kontua da hasieran praktikatzen nula honekin, eta zuri lehenengo tiradak ere barajanekin nizkizun. Bai, de hecho gatzen naiz, lehen ikusi lakuko bat, esan eta hostia, bale. Bale, eta, tiradetako batzen gaina, barajanek proposatzen duen tirada bada pixkat, ibilbidearen tirada bat. Bale. Eta orduan, da ez, nola hasiko duzu ibilbidea, ezakitzer, nola bukatuko duzun halku bat, eta ezakitzer. Eta nik galdetu nion tarotaren inguruan. Eta, horietakoa da, zein egongo den hor zure bidean, edo norri izango duzun zure bidean laguntzeko. Eta ez zen, erregina bat. Bai, urrezko erregina, urren erregina. Eta, enun topatzen zein hostia zen, eta esaten, nire arreba iretarota gusten zein, nire arreba zutik gusten hemen nola, oso involukratua tal, eta justo zuri behin esan izun, uste duzu zehala. Eta gaur egun, bai ez datu ezak ez zuzarela, ez zuzinela erregina hori. Ojalá hau eta ez zea bastien txota. Bueno, a ber, dene ditugu alderdi horiek. Eta seguraski, hau gaina esaten da, segun ze pertsonek zure alderdi ezberdinak ezagutzen dituzte, eta igual seguraski zuk ez dituzu zure alderdi guztiak ezagutzen, eta bestek ere, ez da esentzia bat. Vale. Ez esan nahi nun honekin guztiarekin, pertsonaia diela, bai? Eta orduan, badaukagu kontu bat dela demagun. Gaur ikusiko dugu bastoien txota. Orduan daukagu bateko bastoia eta bastoien txota. Biak dira hasierako energiak, biak daukate ez, aurretik ibilbide luze bat, baina bat da suaren energia bere potentzialidadean, eta bestea da ikaslearen energia. Orduan batak hasiera horretan dagoen pertsonaren inguruan hitz egiten digu, eta besteak hasieran topatu ezakegun energia horren inguruan, bai? Orduan, antzekotasuna dituzten arren, desberdina dira, bai? Hemen orduan, pixkate goitzek aipatzen zuen tokitikan, ez? Ibilbide bat kontatzen dute ere gorteko kartek, dela txota izango litzateke aurra, eta horrela berresan nahitu dira batzutan ere bai, zalduna izango litzateke esploratzailea bezala, edo nerabea dagola, ez? Energia horren bila edo energia hori ez topatu nahian esentzia, erregina izango litzateke zaindaria, hau da Spacious Taroten aipatzen duten interpretazio egiten dutena, bai? Izango litzateke zaindaria, hau da energia beren ezagutzen duen eta gorpuzten duena, eta bai? Eta erregea jakituna izango litzateke, edo ingelesez elder, orduan zer ikusi dauka ere, zahartzaroak edo heldutasun horrek ematen dizun esperientzia bizipenek, hau da, kasu honetan zuarekin, errezaitu, bizi dituzu egoera desberdinak, bai onak, bai txarrak, eta orduan badaukazu ja, gaitasun bat ez bakarrik zuk energia hori ulertzeko eta gorpuzteko, baizik eta besteekin ez, bestei transmititzeko, horren inguruan hausnartzeko, eta jakituria hori daukarmatikan da jakituna. Vale. Guk, gorteko karte dituko diogu txota zalduna erregina eta erregea, ez? Bai, mantenduko zen. Ez da bereziki referentzia monarkikoak gustatzen zezigula, baina, berresan nahitu ditzakegu ere, ez?
Bai, ados, bai. Eta erabiltzen du asko reina, broma. Baina, badaude beste interpretatzeko modu batzuk, adibidez, bakara Witner erabiliko duguna asko gorteko kartekin, ze oso grafikoa da, eta gomendatu izan dizuegu lehen denboraldian, berriro gomendatzeko aprobetxatuko dugu igual. Bai, ze What the fuck es el tarot? Bai, What the fuck es el tarot liburua dauka. Bai, eta behar bali mazuegu dekau PDF-an hasik idatzi alderantziz abildua Gmailera, eta bialiko dizuegu. Secret. Orduan, bakara Witnerrek hitz egiten du, aurran erabea, ama eta aita. Guri, aldatzea, referentzia monarkiko berresan dituak, familia heteronuklear batengatik, pixka kutre iruditzen zitzaigun, baina egia da pertsonaiak ulertzeko, eta suaren energia ulertzeko, guai daola, gorteko kartak familia bat, etxe bat bezala imaginatzea. Bai? Orduan ekarriko dut, iruditzen bat zaizu, bakara Witnerrek egiten duen azalpena suaren familiaren inguruan. Vale. Bano, Osa, gaude, etxe batean suaren familia. Osa, imaginatu familia bat, nire, eske nik hau irakurtzen dut, ez da nire familia kontu, zegero doa alderdilunetara eta muturrekotara, orduan, hau ulertu pixkat estereotipo bezala, suaren familiak ez zertan horrelakoa izan behar, bai? Baina, ulertzeko pixka bat, bai, nolakoa izango litzateke, bai, suaren familia bat, izango bagenitu, aita ama, semea eta alaba, horrela, etxe baten sartuta nolakoa izango litzateke, bai? Vale. Orduan, bastoien etxean, ez dago aspertzeko tarterik. Beraiekin afari batean, ez da bai da sutsuak, algarazaratatxuak, edalontzi apurtuak, hainbat ardo botila, edo garagardoa, bastoi familia guztiak ez dira berdinak ez dara, eta inspirazio bulkada bat izango dituzu. Gauerdia ia egun senti bihurtzeko arriskuarekin. Honeraino, bai da, nire amaren familia. Eske baitare da nire familia pixka bat. Bai da, eske, bai. Nestetosos, bai, eske, en fin. Pasioz bizi dute dena. Azkarrak, karismadunak, sutsuak edo, bai, egoskorrak, Osa, maite ditut pia neurasoak eta arnai arrega baina, eske pixia suagea. Fuegote, aia neutara, jazta. Gurasoek agian harreman irikia dute. Beren seme alabak goiz bidaltze dituzte bera, gonbidatuekin kokaina sartzeko sukaldean. Bitartean, nereak ez daren, hemen pixka. Se fue, hemen ez fuego, no? Bitartean, nerabeek leiotik ies egiten dute, beraien ankerkeria propioak egiteko. Animatzen eta ongi pasatzen dakite, baina neurrigabekeria ez da beraien bertutea, beren madarikazioa baizik. Eta hemen dago klabetako bat, bai? Egonkortzen dituen indarra elkarrekiko duten maitasuna da. Eta hau bai da elementuak ikusi ditzakegu astrologiarekin alderatu ditzakegu asko energia hauek, sua, ura, haizea eta lurra. Eta suak badu alde bat ere dela ez, harremanekiko defentsa edo ez, elkarrekiko duten maitasuna oso klabea da. Eta onerako naiz txarrerako suak gobernatutako etxe bat da. Vale. Eske esango nuke elementu pila baitula nire familik, baina baitara izango ditula beste ze batzuk. Ni nire familia, nire aman familia bai guztiak oso suak zehatua, Ez horren muturrerakoa. Nerratuak hor. Bai. Nik ere bai. Vale, oan ikusiko dugu, familia hortako alaba azten nolakoan. Bai, eta hortako inarretu gare bai, bakaran liburu honta. Bai, berak esaten duna, txotan inguruan edo ez, alaban inguruan, esaten du arketipo bizita ez egonkor bat dala. Bai? Pazientzia eta zuhurtzia alferikako denbora galera bat dia beretzako. Eta hainbat aldiz, jo eta su arritiko da gelditza pentsatu horretikan. Hau da, eman arritiko da, eta montotean agian geldituko doztia, igual geldituko naiz. Mehan bitartean saiatzen nengoa. Agortezina da bere energiarekin, eta ingurukoak bere energia horretaz behin eta berriro baliatu izanagatik muga jartzen ikasiko du. Edo agian ez, mehan bai, dakameste energia besteak tiratzautela bere gandikan, eta orduan ikasi barko luke hori ez. Energia egonkorsiago bat izateko. Eta esaten duna bakarak da, hobedala arketipo hau gorpuzten duena ez aserraraztea. Evidentemente, suaren energia neurria bat etorri godelako atzetikan, ez? Ere bai esaten du, sekula ez dala atzera egiten dune horietakoa, eta maitatzen duen horretan guztiz murgiltzen dala. Hau da, pasionatzen duen horretan murgiltzena, eta berak trukean zer espero gauza bera. Orduan, baina esan da, betiko lezekarriko dizugu Ryder Waite Smith eta Liz Maitgerteko proposamen olakoa dira, bai. Topatze bali mazue Ryder Waiteko karta, bastoien txota edo makien txota, bertan topatuko zue gazte bat, bai? Basamortu itxurako paisaia batean, bai? Daka fondo urdina eta basamortu batean ematen du dagoela. Hori koloreko tunika eta galtza laranjak jantzita ditu, eta buruan su itxurako ostotxo bat duen txano bat, dauka jantzita, bai? Hore kuriosoa zeren,
fijatzea bali mazate, berezean, enekin zen osto bat, edo zertzen, eta uste dela sugar txiki bat, ez? Eskuan bastoi handi bat dauka, eta begirada bastoi horri zuzentzen dio, bai? Iaia, esan dezakegu, kasi miresten egongo baliz bezala, ez? Bastoiaren goiko aldean, osto berriak agertzen dira, berriz ere, como kartaren, ez? Abia puntu, ez? Gordeko kartauen jaiotza puntualizak, ez? Aurtzar hori begiratuz. Eta baita ere esan daiteke bizitza berria dirazten dula. Hauek, ez? Kimu berri hauek. Eta atzealdean, esan bezala, mendiskak edo muñueleunak ageria, eta guzti hau desertutxurako hau dago zeru urdin batekin. Orain, balimagoaz Dismait Herten barajara, topatuko duguna da, kolore, komun batzu ditun figura bat, edo karta bat, baina hainbat aldaera ditun ere bai. Kartantan ere bai, beste kartan bestelaxe, pertsona gazte bat agertzen da zutik, baina ez du bastoi bat eskuan, daukana da ukelele bat, bai? Sortzailetasunak hartzen digu honek. Galtza laranja ditu jantziak, eta goikaldean arrabio edo salamandra beltzez betetako kamiseta horia. Arrabio erabilizan da tarotaren munduan, astrologian tabar, suaren elementu bezala. Suaren simbolo bezala. Zeustentzen bere momentuan, arrabioa aparte, pentsatzen zen sua botatzen zula, sua sortzen zula, baitare sua gurutzatu zitakela. Suan bizizitekela. Eta orduan, Radio Robert Smithen besteko horteko kartetan baitare agertzen da arrabioa. Hori, arrabio beltzat eta dauka, pista hori dauka. Klabe txiki bat. Salamandra hauek daude, borobil formantzeko batean, baina izatxa ez dago guztiz borobila izten. Hori da, gero erregan ikusiko du guztiz itxida eta erreginan ere bai. Erreginan ere bai. Bai, gero honez fijatzen, egun hauetan Dismait Hert eta Radio Orboiten gorteko kartetan, eta arrabioak hartzen dira itxita terikita. Fijatzen nintzen eta erreginak ez dagizte barajatan, Radio Orboiten ez dauzkala arrabioak, igual ez. Ez dauzka eta Dismait Herten bai, baina, por ejemplo, zaldunak, Radio Orboiten dauzka itxita arrabioak. Hau da, energia osoa kompleto balitz bezala. Horren ez dakit. Berez, beste gauza bada, nola interpretatzen gauza bakoitza, baina berez horrek esan nahi badauka, zesan nahi eman dion baraja bakoitzak ez dakit, baina zerbaiten gatik ikusten da irekita edo itxita. Hori pentsatzen nik ere bai, tarratik anitzen, como pentsatzen da, galetzen mona obzera. En fin, bueltatu Dismait Herteko kartantara, esan daiteke bastoien pajea hau ez, edo makillen txota hau, dela txinparta txiki bat. Oraindik sua izateko prest ez dagona edo, sua sortzeko prest dagona, baina igual sua guztiz ez dena ez. Egon ezina duena, sortzaia eta jakiminez beterikoa. Eta guztia probatu nahi duen energia ekartzen du karta honek Dismait Herten proposamen honetan. Bai. Azkenean, txota guztia dia pixka bat energia hori topatu dutenak. Ez lehenengo aldiz aurkitzen duzunean, eta kasu honetan bastoia da, ez? Aurkitu du pasio bat, aurkitu du grina sortzen dion zerbait, aurkitu du ideal bat, bai? Eta dena auken mundu bat irikitzen da, txota guztientzako modu desberdinetan, eta noski zutik da hau egin behar da, saiatu behar da, eta probatzen dugu. Orduan, bastoien pertsonaietan uste dut baditugula adibide pila bat eleberritan, pelikuletan, hau da, abenturazko historia gehienetako pertsonaia protagonistak, dienian aurrak edo nerabeak, dira normalean bastoien txota. Dia ausartak, dia pixka bat hitz egiten dute hitz egin behar luketenean, kontra egiteko prest daude eta pixka egoskorra dia, ditugun eredu guztia, bai? Eta niretzako eredu argi bada. Mina ematen dit, oaintxe bertan eredu aipatzea, nire fantasia mundu oso kutxun badelako, bino J. Carraulin delako munduko terfen eragina. Bai, munduko terfen nazkagarria, argazkioi jarri zunean de senyoro puroakin eta whisky kopa batekin, ja eske da, benetan distopikoa. Patriarkala eta distopikoa. Bino, Hermione ez da berea, sentitzen dut, Hermione eskapatu zen bere mundutik, eta niretzako txoten bastoien txota da Hermione da bastoien txota izateko modu ezberdina daude, eta Hermione da pertsona batez, justiziaren ideia sorgia daukana, oso alde dagoen arauak egon behar dute, ezak izan zer, baina arauak justuak iruditzen etzizkionean, presagoten asalto egiteko, defendatzen duen horren alde defendatzeko, eta
inuzentzia horretatik ez, kontuan izan gabe horrek ze ondorio izan ditzaken, eta hori da txota daukan alde hon eta txarra, ze ez badaukagu inuzentzia hori ez ditugu gauza lortuko, Izarok lenguan aurreko aitalian aipatzen zuna, txota daukan inuzentzia horrek ematen diona da ez, bulkadori egiteko aurrera, eta bai zergatik ez, eta pauso eman, eta gero esan, eman behar pauso hau. Arkano nagusitara juten hau da pixet eroaren karta, ez, ere bai, eroa... eske asierek daukate hori. Ben diot, igual kopen txotak ez dauka, igual enbesteko, hau aitara solutu dagoelako ekimenarekin, akzioarekin eta suarekin, ez? Igual kopen txotak igual ez dauka horren beste eroarekin lotura, hasiera izan da ere. Denek, eroa izango litzateke, denen, eroa da asko ere zabalago eta abstraktuago den, eroa da oso purua, eroak ez dauka suaren ze hori, eroak egiten du salto, inkonstientziatik ez dago horren aurretiko zerbait da. Hortaz, esaten zuen inozentziaren kontu guzti baita komalotuta ez parte horrekin, ez? Nik esango nuke txota guztia diala inozentzia, modu desberdinetan. Kopena da, Harry Potterrekin jarrituta Luna Lovegood. Da, bere fantasia mundua, bere... oso desberdina, baina oso inuzentea dare, bai. Mino, bueno, hori da pixka bat pertsonaia moduan daukaguna, orain kontatuko izuegu biografia bat, ikusteko txoten bastoien txotaren pertsonaia real baten adibide bat. Eskerrak bizitza eman didalako, begien kabiba nik zabaltzerako, kolore guztiak hor zituelako, zeru altuetan izar gorri asko, taien artean maitea handago. Bastoien txota iraultzailearen irudiarekin izan ezakela lotura, ez liderra horren beste, baizik eta ez, pixkat bidea irekitzen duen hoietako bat, ez, lehenengo hitza esaten duenetako bat, bere esperientzia falta honen partetik, badagolako adorea, intuizio, egoskorkeria, eta horregatik nahi genuen ekarri Gladys del Estalferreño Donostiako militante ekologista gaurkoan, bastoien txotaren ordezkari gisa. Gladysen bizitzangi kontatzeko uste dut guraso hasi behar dugula hitz egiten, Enrique del Estar Añorga eta Eugeni Ferreño Euskal Herritarrak ziren, baina erbesteratu egin behar izan zuten Espainiako Gerra Zibilaren ostean, alde batetik aita eusko gudaria izan zelako eta faxisten aurka egin zuelako, eta ama ere, bazelako nahiko ezkertiar komunista, badakigu adibidez Euskadi Roja izeneko aldizkariko arpideduna zela aldizkari komunista bat, eta hori dela eta Venezuelara juntzien Karakasea errefuxiatu ostean. Eta bertan jaiozten Gladys 1956 urtean. Baina urte zitula Euskal Herrira bueltatu zen, familia osoa, eta egian bezi izan zen ordu ezkeroztik. Hasieran ezakin du, baina gero bizi izan zen Atotxako dorrean, dorre itxusi horretan. Bai, eta ikusi omen ziteken nun bizi zen, ze bazeukan nuklearrik ez eguzkia handia bere leiotik zintzilikatuta. Orduan, informatika ikasi zuen, informatikaban egiten zuen lan, kimika hasi zen gero ikasten Donostin ere bai, baina badirudi biologiara interesatzen zitzaiela pila bat, eta hortik bere idealekin lotura handia, ez? Biologiarekiko zeukan interesa, pixkat ekologismoarekin lotuta, garai hartan talde antinuklearrak oso garrantzitsuak ziren, eta berak omen zuen ekologismoaren aldetik naturaren inguruko ez, defentsa bat, garai hortan ez omen zena horren ohikoa edo ez, urrengo pausora bezala egiten zuen, eta egiako talde... Igual, garai, hori gehiago komo zehatzeko... Testimuratzeko kontunizatea gaudela, ito margarren amarka erditik aurrera. Justo gaude, frankismoaren azken urtea, transizioa... Irritamagost, ingur hortan, eta baitare gatozela, bigarren mundu gerran Amerikako Estatu Batuak Hiroshima eta Nagasaki bombardatu zuten inungo arrazurik gabe, zeren jakina da, dagoeneko Japonek galdu ingo zula, bi bomboi jaso gabe ere. Bakizu zintzuen arrazoiak? Esan? Lehenengoa, bai omentzen errendizio azkarrago izateko, espiadia horrengatik, baina lehenengoa zen, gerrak hildako asko ekarrote zitzaken eta ezakizara ez dut esaten, ez naiz justifikatzen ari, baina bigarrena zen, Sovietar Batasuna ari zelako liberatzen Japoneko imperioak behin imperio nazia edo, zea nazia, soldadu naziak errenditu ostean,
Sobietar Batasuna hasi zelako ekialdeko frontean borrokatzen, Claro. eta estatu batu ez zeukaten beldurra handietako bat zen, askatzen baldin bazituzten egin zutela, ez, Korearen zati bat, eta hortik dator gero Korea banatzea eta bar, Sobietar Batasunak askatzen bazituen Japon eta bar, gero hor regimen komunistak ezarrikote ziren orduan. Ez bakarrik lehenengo bomba abuztuaren 6an, bigarren bomba abuztuaren 9an, bigarren bomba izan zen, Japon berehala errenitu zedin Sobietar Batasuna iritsi aurretik, eta bestetik ere mehatxu moduan. Osea, guk bomba nuklearra ditu, eta garai hartan bakarrak ziren munduan bomba nuklearrak zituztenak. Hori da, eta testuinguru horretan, ja salto ingo ditugu 10-15 urte, ez? Berreta bostikan 10-15 urte aurrera eginda, dator segituan baitare Vietnameko gerra, eta bar, zegoela nazioartan testuinguru oso bat zela nuklearen kontrakoa, zeren ikusi zen zera zuten estatu batu, eta ze ondori izan zituen. Oda, zegoen kontzientzi bat, jendarte justu bat izan nahi izateko ezin zutela horlako armak existitu zeren gizateria osoa zeun arriskuan, ez? Bai. Eta karo, gara honetan bertan, energia nuklearraren izugarrezko garapen bat ematen da, teknologikoki, zeren errealde guztien nahi zuten izan, azte gutaben energia kakao guztiekin petroleoetan oinarritu gaikoa berez, baina berez nahi zutena zen bakoitzak bere arma nuklear propek sortu. Claro. Zeren zer egiten da zentral nuklearretan besteak beste ere bai egin detekena da, uranioa eta plutonioa zehatu. Nola ditzen zaio? Ondu. Bai, ez dakita, prestatu bomba nuklearrak eginteko. Hori, aberastu, izango zen. Hortaz, testuinguru horretan zegoen izugarrizko kontrako jarrera nuklearrena. Claro. Eta gaude, Espainiar estatuan, Francoren diktaduraren azken urteetan. Bai, oraindik estatu oso violentoa eta autoritarioa. Oraindik gaur egunerala. Bai, baina, uste dut bereziki. Bai, bere garaien, askoz, forma hortitzago eta mintzat. Eta kontua da, testu inguru horretan, ez, bera ekiako talde ekologistako parte zela, eta garai horretan Euskal Herrian naizien Garoña dauka gurbilena Burgosen gaur egun daun zentral nuklearra dena, baina Euskal Herrian naizien lau zentral nuklearrekin batuteran, Deban, Ea inguruan, eta Lemoizen izan zena famatuena, eta egoskortu zirena egin behar zutela. Bai. De hecho, mentzon estrategia betikoa zen, como egin, eta gero ekarri, como, ez? Como egingo dugu isisilikan, eta ben egin dagoela ja, pues, egin dago. Bai. Eta orduan, hor kristo mugimendua ontzen, eta bera izan zen, beste ekintzaile batzukin bezala oso aktibo ontzena, informazio kanpainak egiten, jendeari pegatinak eta bar zabaltzen, eta beste hainbat, gero prestatu zuen ere bizikleta martxa bat, gero jendeak hil zuten eta gero egin zuena, ez? Baina berak bazeukan Euskal Herritik bizikleta martxa bat egiteko asmoa nuklearren aurka, eta bere bizitza behar zuena, baina asko zererenago bukatu zen, 23 urte zituela, 1979ko ekainaren 3an, energia nuklearren aurkako nazioarteko egunean, Jose Martínez Salas izeneko guardia zibilak, Gladys bertatik bertara tiro eginda erail baitzuen, Nafarroa garaiko tutera irian. Eta esan bezala, Gladyseko 23 urte zituen, justo bere urte betetzegunean. Lekukoek esaten dute hurbildu eta iritsi zela polizia batzuk, eseri zien protesta moduan, ze, bai izan zen dinamika baketsuak egin ziren egun guztian zertuteran, eta arratsalde partean iritsi zen polizia, indarrez jendea dispertsatzera, eta protesta moduan eseri nahi zuten zubian, eta faiako argatututerako zubian, modu pazifikoan, eta iritsi ziren poliziek, lekuko batek esaten du, jasiratikan seguruak enduziatera beren armei, izutu ziela, bere ondoan eserita zeonez, emakume batek kontatzen zuen, momentuan beldurra ja sentitu zuela zerbait ez zehola ongi, Gladys, ez dute oso grafikoa izan, baina tiro bat zioten oso hurbiletik. Eta lekuko diotenez, esan omen zion tipo honek tia buena, eta Gladysek erantzun zinean hijo de puta, orduan tiro bat botaziola. Kuriosoa da, lehenengo esango dut igual erantzun oso zabala jaso zuela erailketak, tuteran 2 eguneko grebarokorra deitu zen, gizarteko esparru oso desberdinetako jendea egon zen honen kontra, eta ekarri dut adibidez Donostin udaletxetik adostu ziren gauzak, Herri Batasunak eskatuta, baina udaletxeak onartuta, eta uste dut garaian so ez egola udaletxean, eta jartzen duen gauzetako bat da adibidez ez, nun dago, itxoine, irakurtzen nahi naiz.
que la presencia de la Guardia Civil y Policía Nacional no es deseada en nuestra ciudad. Honek izan zituen ondorien gatikan, baina bazegoen ez, familiarekiko konpromiso bat, gaitzespen oso argia eta denak oso lerratuak ez, indarkeria polizialaren kasu bat zela esanez. Epaiak esaten duena aldiz da arduragak bekeriaz jokatu zuela, Guardia Zibil honek, arduraga bekeriaz seguruak enduziolako armari, baina tiroa bakarrik bota omen zuen. Orduan 18 hilabeteko kartzela zigorra ezarri zioten, eta ez zuen guztiz bete, baina baira kurioso ordu ezkeroztik, lehenengo bere epaiketa eta epaiketa beranduago izan zen, 82an edo 81 bukaeran, epaiketa eta 2 hilabetetara kondekoratu egin zuten lehen aldiz, eta 1982an beste bigarren aldiz kondekoratu zuten Espainiako meritu militarraren domina emanez. Orduan, gaur egun oraindik ere estatuak ez du Gladys del Estal estatu indarkeriaren biktimatzat onartzen, eta ikusten dugu bestaldetik saritu duela ez, erailtzuen polizia. Hainbat gauza, hemen esateko, ez dakizuk zeo zer gehitu nahi duzun, aurrera jarraitu aurretik. Baina, hemen izan honek ondorio desente izan zitun, bai memorialdetik, gaur egun Donostin, Kristina Enea izeneko parkean, Gladys del Estal pasabidea dago, zubi bat bere omenez, baina askotan hiriaren aldarrikapena izan da, ordu ezkeoztik, Kristina Enea parke horri izen aldatzea Gladys Enea parkea jartzeko, ze Gladys horrondoan bizi zen, eta gaina parke horrek dauka, jende jakin ez da Kristina Maria Kristina erregina, baizik eta Duquesa Alemandaz Kristina Brunetiren gatik jarri zioten izena, horrengatik da kalea ere Duke demanda bertakoa. Eta hemen dago interesantea dela Kristina Enea parkia bera, egiako zutarrek intzutela atonduta konpondu, zegoen abandonatua. Eta orduan zen mostea zen interesantea. Gaur egun ikusten dugun Donostia honek izan zituen bestean bat forma egon dela urte asko, eta izan zituen baita ere gaur egun da marko inkomparable bat, ez beti da postal bat, baina bazitun leku abandonatu pila bat, eta horietako bat zen Kristina Enea, eta hori auzoak berreskuratuzun espazio bat izan zen, hori da. Bai, eta gero, aparte, hor nik ere Maria Kristina eta Kristina Brunetti aipatuta eta horrela, postalezko Donostiaren irudia ere, adibidez Maria Kristina hotela deitzen da, Maria Kristina erregentearen gatik. Eta kontua da, bere alabak Isabel Bigarrenak azaleko gaitz bat zeukala, eta hasi ziren, garaiko medikoek esan zuten itxasoko ura ona zela azalarentzako eta eta hasi ziren Donostiara etortzen, ondartzan bainatu alizateko. Kuriosoa da, nik adibidez informazioa bilatzen National Geographicen jartzen zula, una de las reinas más queridas de la ciudad. Eta horregatik handituzio dela da, queridas, por quién? Badakizue adibidez, giri hitza, giristinotik dator lau, kontatu dizuzuri. Eta kuriosoa da, ze giri dator giristinotik, Maria Kristina aurkako, Kristina, giristino, eta nola kanpotar bezala ikusten zuten. Hau da, jendeak esan entzun, ez pentsatu, la payasa esta, datorrela honea, gure ez, zer egingo zuten gainera, bera etortzen zena, seguraski debekatuko zuten toki batzutatik biltzea, ez dakiz zer, bakizer, eta beraiek, iria beraien izango bazen bezala. Orduan, maitatuak, batzuk maitatuko zuten, eta interes batzuren gatik, beste batzuk herriko jendeak seguraski ezain beste. Eta gero aipatu nahi dugu, informazio honen parte handi bat atera dugula 2019an publikatu zen edo kaleratu zen dokumental batetik, Sabino Ormazabal eta Berta Gaztelumendik gidoilaria izan zen Sabino eta Berta zuzendaria, honen inguruko dokumental bat egin zuten, eta batez ere mugimendu ez, antinuklear eta ekologistaren inguruan hitz egiten du, gara joietako mugimendu horren inguruan, 70. hamarkada, 80. hamarkadakoa, eta bere izena da, ez eskerrik asko, Gladysen Leioa, topatu dezakezuela bai nahieran edo bai primeran plataformetan. Bai, eta esatea, oso interesantea egiten dela dokumental hau zeren igual plantatzetu galdera, en mugimendu antinuklearen inguruan, bai baitare mugimendu inguruan eta baitare indarkerian inguruan tabar, gerora hausarketan uzten zaituztenak. Ez bakarrikan Gladysen historia guztia, porque hori kontatzen dare bai, baitare hitzaiten da asko garai hortan bizirik antzeuden herri mugimendu antinuklearen inguruan, eta oso interesantea zentzu horretan, ez? Horregatik nahi zuzen. Bukarako galdera biengatikan. Nintzate hor geratu ditzen pentsatzen. Bai, nik luztatuko nuke, minio, igual denbora aldetik bestela jungo zaigu. Bai, agian emango digu sarrera urrengo zeari, gombidatu eta ja sartuko asoan saldian. Bai.
izan banintzoine. Tularalo laro laro, tularalo laro laro, tularalo laro laro, tularalo laro laro. Arribatu nintzeneko zain neukan marutxina. Arribatu nintzeneko zain neukan marutxina. Azer travesti parea, bera talden guzina. Laro, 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 laro. Genozidioaren aurrean, aurrera Palestina. Genozidioaren aurrean, aurrera Palestina. Orain guztioko juka askatu Palestina. Leire Berasaluze Garrikagoitia, 1992an, Bilabona eta Aduna artean sortua. Kriminologian graduatua eta zuzenbide penalean doktore. EHUko irakasle da oraintxe, zuzenbide eta kriminologiako graduetan. Musikari lanetan ere ibili izan da eta dabil Leire. Lain proiektuan hasi zen 2007an, eta ondoren Iker Laurobarekin ere ibili zen. Egun Euskal Barrok ensemblen dabil, baita Tapia eta Letriarekin eta Mikel Artiarekin ere. Baina bera afizio eta ea inoiz ofizio, tarota eta astrologia dira. Kaixo, Leire. Kaixo. Ongi etorri alderantzizera, zer modu zaude? Oso ondo eta oso pozik. Egotegatik egia esan. Gure bai esan. Bueno, hasi aurretik, eta uste dugu zurekin bereziki garrantzitsua dela galdera hau, ze harreman daukazu tarotarekin eta, tarotarekin hasiko gara. Hemen ekarri dizuet nire lehenengo baraja, erosinuna. White Smith tarota, Bai. eta nituen 16-17 urte inguru, diru gutxi, orain ere asko ez, baina... Eta junitzen Miramarreko esoterismo feriara, Bai. orduan nire diruak xaotu nituen tarotista batekin, eta ez nun tarota erosteko diru gehiago. Orduan pocket versioa bakarrik. Vale, arkano nagusia bakarri dira, eh? Bai, Eta asak. eta asak. Hori da. Bai. Egia esan orain, tarota beti ondan ere bizitzan eta nire poltsuan, egia esan. Eta bakarrik arkano nagusiak botatzen animatu naiz, orain arte. Baina orain bai, orain urte beteaz nitzan Alicia Bargiarekin, nire tarot irakaslearekin. Vale. Eta hastia, hile batean bitan, juten gea emakume pila eta nire bikotea. Vale, bai. Aizuta, nola heltzen zea mundutara? Nola heltzen zea tarotera, astrologia eta guztiuntara? Wow, benetan, bai, sartuko gehar. Bai, noski. Pocket version izan zu karta bezala. Pocket version. Bai. Gure Birramona Antxonik hildako ikusten zituen eta behakin komunikatzen zen. Orduan, gure amona Milagros Leturia, gure aitan ama, beti izan da oso esoterika, esango dugu, ez? Eta beti gai hau mai gainean egon da. Agian ez tarota, baina bai esoterismoakin lotutako gaiak, orduan oso presente gondan ere bizitzan, ez? Bai, gerta izan da, igual, nire bizan egon izan da presente, baina hola kuriositate izan arte, pasatzela denbora pila bat, baizu, terrepente aktibatu izan, igual, ametxekin, geratzen hasi, pandemia garen eta repente, como gai atera eta orduan piztu, ez? Gertu egon dara jende asko ez da heltzen ontara. Eta zua batean heldu intzinen. Bai, hasieragan penduloakin bakarrik, pendulo bat erosinun, eta horrekin bai ez, galderak. Gero deskurritu nituen, zuk egin ditzazketzula zure zirkulo erdiak galdera ezberdinekin, edo portzentai ezberdinak, ez? Garai hartan zakita, 14 urte. Zenbat maiten hau, ze portzentai? Hau, tesandonegi izan genunian hemen, pendulu askera bitzen zula esaten zu, minio, esaten zuen ere pendula behartzen zula, berak nahi zituen erantzunak ematera. Batzutan baita ere. Oia, como kartagatea eta tebiltzia. Hombre, norkeztu egin, zuek ez ezuein, a ber. Metxan bazilea ditentzian. Hombre, egoitzek inizan du, karta batzuk kendu, en plan de, ingo guzira da, bineo, karta begabe. Hori ja. Ni uste pasatzen naizela, metxe. Pasatzen naizela. Bueno, negaztu, aborratuko du.
nahi dugu gu ze gorteko karta izango ginateken, eta zu ze karta izango zinateke taratean? Oraindik taroteko kurtsuan, oraintxe gaude justo arkano txikiekin, eta oraindik txotara ez ginen heldu. Bale, zoazten zenbakik azuek, ez? Bat guztiak, bi guztiak, hiru guztiak. Bale. Lau guztiak, hori da. Eta zenbarren zenbakin zuzte? 8. 8. Eta ze palotan? Guztietan. 8 guztiak ikusten dugu. Dena batera ikusten. 8 guztiak, 9 guztiak. Bale. Orduan, pixka bat Eugeri esker, jarri naiz aldia. Referenta. Txotakin, eta hasi nintzen entzuten, da esaten, hasi ni naiz. Zuere zea fuegote. Aries, eguzkia Ariesen, eta oso identifikatu askotan zuk esan dezun horrekin egoitz, baina ezakit, esperot, ex horrekin azkar utzi izana, ez? Aprendiz de mucho, pero maestro de nada. Ez? Zian esan, utzi genuen, urte dut egin batzetan, eta bueno, sin más. Pero ahí nire galea zen, zin como, hostia, nekane efervescentzia bat, usten nuntzela oso gaztarokoa, eta nuntzen como, joe, izan como gaztasko egin nahi izan, eta ez denean, ez da zentratzen, total, hola naizela, eta, eta superon gitor, horregatiak ez ziten beste gauza, ez? Nik hor dakat gero beste aldia dela ura, dakat uraren sakontasuna, eta jozarien fraskatu naiteke pila bat. Euge referentzia zela hartu, eta esaten dula ura eta sua ez dira batera kombinaziona. Zelkarrekin dute... Bueno, iteute vapor. Ino nioi naiz. Bueno, sua dagon tokitik ateratzen da kia, orduan, Bai, ongi, ordin zagoztiak txota bastoiena, baina zekarta etzinak izango niondu ginera. Zekartarekin egaz ezin ikusi bat. Lehen adibidez karta askori beldurra nien, ez? Zeni? Dorreai. Dorrea gertzen zan bakitze zan, berriro. Ez? Eta geroz eta maitasun gehiago diet, incluso deabruai, ez? Izugarri gustatze zait. Eta batez ere alderantzizeko bi atalak entzun ondoren. Benetan. Zora garria. Entzun, gomendia. Ez, barruko mundua, jun, no seke, eta eskerik asko. Bai. Eta hori, eta taroteko klaseetan, ikusi diot, karta guztia dakatela beralde, ona, eta ezain ona. Bueno, baina, politikoki zuzenak enduta pixkat, ez da bat esantzula. Ez dakazu bat hola pixkat kontrako ez darretik juten zaitzula? Gehio interpretazia kostatze zaitela, eta orduan kontrako ez darritik. Jute zait, Ermitaua. Da, efitxile ermitaua. Lehen esan diaz zure, bai? Justo, eski grabata horretik erakutsi izkiot karta hauek nire esan izudan nire lehenengo bara gazena. Eta esan dit, eski enuke jakingo zer esan karta honekin. Orduan da, ermitaua bereziki... Bai, kostatzen zait, eta igual, txota basteiak baita asko identifikatzen nahi sortik, ez? Txota da aurra. Ez, eta helduaroak baitare beldurtzen hau horretan, eta igual horregatik ez naiz asko identifikatzen ermitauakin, eta ematen dit beldurra. Vale. Eta aldiberen da jakintxuena, ez? Pixkat, esperientzia gehien bizi izan dituna, eta ondorioz jakintxuena supuestamente naiz. Bai. Ez da metiola? Ja, bai. Baina... ez dula ikusi, como jakintxuena bezala. Baina egia daukala, ez elderren, ametxek ipatun elderraren roi hori dauka, en plan, bizipin asko izanarena, eta hortikan jakinduria atera izanarena, ez? Bai, da piskat, maestro yoga. Bai. Yoga. Maestro yoga. Bueno, nire karta gorrotatuena, eta gurutzatzen zedena beti eta uste esan izan dudala, eta justo gaur ekarri dut nik nola visualizatzen dudan karta askotan esan izan dut, nahi bazute bideoan ikusi. Bino, bueno, biko ezpata da ez, blokeo mental badaukazunean, eta gero eta gehiago erabili burua, gero eta ataskatuago zaude. Orduan, karta honetan justo ikusten da, pertsona bat bi buru dituna, eta bi alde bezala ez, alde bat beltza bestea txuria, eta da buru bat bestearen kontra kolpatzen. Eta gero eta gehiago, orduan da, gero eta gehiago saiatu horri indarra egiten, gero eta okerrago da, irten bidea ez da, burua erabilita. Claro. Eta nahi gertatu izan zaidana da, gorroto dut edo, hainbeste ataskatzen zait, ateatzen zaidanetan, badakidalako ez dakidala erantzuna topa. Utzi inbertzu haintxe bertan gaia, nahiz eta saiatu ez duzu lortuko, eta gero eta gehiago saiatu, gero eta frustranteago izango da. Nahi aldiberen, biko ezpatak gehiago eramaten haua, gaztelaniaz esan da, déjalo estar. Ja. Orduan ez nabain beste agobiatzen. Nahi atatzen zedenean da, no lo puedo dejar estar. Ja. Bueno, ez batetaz zeiten nire karta gorrotoena edo pentsatuna, hau esan dut gaina, ben usted. Askotan esan dut. Iruko ezpata da, evidentemente, da tradizioaren karta da.
orduan nahi minasko ematen nien karta bat da. Nahi eta jende guztiari. Pero etortzen momentu batean bastante mierdosoa. Eta justu karta hartu zen, hartu zen hau, gehitirada bat, agartzen zen denbora guzen karta leku guztidan. Eta zen, como, zerbait esan nahi dit eta nahi zaik aso egiten. Ez, unibertsalizai, como ya, el típico, una tirada rollo, tengo que seguir, eta rollo, no, idazten dura. Pues hori, gertatzen nahi zen. Eta orduan, justet horretik gorrotatu izan nula, zen, como, egin behar, edo, como negon bidapen bat ematen zian behikirikitzera eta niturikitzen eta hortaz. Eta hau simaz. Eta hortutikan nien beldura, bere momentuan pensatu como imprimitzea karta hau eta jartzea como kuadrotxo batean visualki como salan edula, como rekonciliatu ez aizer. Beha simaz, ez duen egin, eta horregun esan beste vinkulazio mota bat daukat, jarretzen du izaten karta gorrotatuena. Bai, ez gustatzen. Simaz, hiru ezpataz ez gustatzen. Da mingarria, beti da mingarria, ez dago zer ikasi, da, en plan, bai, pasako da, baina, como la vida, que pasa, baina bai, ez gustatzen, gorrotu dut. Baina, voltatu gaitezen zuganera. Zutara, leire. Zure bilbidea soan nintza da, evidentemente, esan dugu hasierako biografia txortan, ibiltzak kanbian, baina baitaren musikatik tarotea. Zure moreko ze bulkadak bultatzen zaitu bide oiek guztik hartzera? Zeren daude, como, batzuk igual, tarotak eta musika izan ezak, como ez, kreatibitatea digan, eta ez, incluso mistikarekin lotura dauka, baina de repente, pum, dagor, ibilbide akademiko bat, incluso ibilbide laboral bat, lotua zearekin, ez, hezkuntzarekin, hezkuntza formalarekin, goimeak hezkuntzarekin, eta, zuzen bidea, kriminologia, no seke, nola, ostra, ez, nola etote bat, guzti horiek zugan. Eske oso bastoien txotan, ez nik kriminologiaz nun autuz aukeratu. Nik batxillergoa teknologikoa inun eta ingenieritza mekanikoa ikastean indoan, baino ateiriki batzutara jo nintzen, eta gurasoi ezer esan gabe, lehenengo opzioa kriminologia jarri nun, ze karrera berri bat zan, eta esan hon, pues probatik, no? Zergatik, ez? Oida, oso bastoi, oso bastoi, bai, oso. Zergatik ez, eta ze pasa zen? Bai, zugarri gustatzen hasi zean, bai gradua, bai batez ere bigarren aukeren fantasia hori, ez? Eta asko gustatu zaiten baita ere bitartekaritza penala. Ez biktima deltugilaren arteko epaile bat gabe, nola komunikazio bidez, eta bitartekari batekin nola konpondu genezaken batez ere mina, ez? Eta horren, horren ostean, kriminologia ikasistean masterra inun baita ere bitartekari izateko, baino, engantzatu ninduen asko ere, engantzatu ninduen oinarrizko eskubideak, eta orduan hasi aztertzen, giza salerosketa etxeko zerbitzu domestikorako. Zeren gure ama Milaren etxea garbitzera etortzen dan Mirian, horrelako trama batekin etorri zen, eta, klaro, ordura arte batez ere Espainian azterturikoa da bakarrik prostituzioa, edo bortxazko prostituziora bideratutako trata, ez? Eta orduan, kriston greina sortu ez daiten, eta hortik sartu nintzen tesia itera. Bai. Inoizintzu lan honetan? Bitartekari bezala edo... Bitartekari bezala edo, ez. Ez. Hori, bulkadak. Nire biztadia, bulkada konstante batzuk, ez? Eta askotan galdetzen dut nire buruai hori, ez? Bizitzak eraman nau, realmente, teseitera, doktore izatera, baina askotan galdetzen dut, baina ze bain dezu leire, ez? Eta askotan, esaten dut, edo, incluso, nire kartela zain ere bihurtzen naiz, daukat, astrologia, azizugarri guztia zait, eta dakat, ilargia Capricornion, ez da oso ilargi exigentea, eta askotan, oso konstienten ez ditutela gauzak para gustar a los demás. Ez? Eta exigentzia maila da excelentzia, baina zuretzako inoiz ez da nahiko. Ez? Orduan, askotan pentsatzen dut, horregatik indezu tesi bat? Horregatik bukatu dezu unibertsitaten? Eta bain, errektore ordetza taldean. Esan nahi dut. Ez dugu psikoanalizatuko, baina emai gauzatxo daude. Dena ditugu. Ez, baina horregatik ez, eta musikan ere, hori, 2007an bideo bat grabatu, bertxo bat, Kristina, atera detela gitarrakin, zure doinua kanta, venga, a ber, ingo izkitzu bigarna hotxak, zuka nik hau, grabatu behin,
Eta baten, karo, anetzeon, garai hartan etzegon 20 zegoen, ez dare, que ba, YouTube sortu berri zion 2007an. Orduan, bapaten email bidez hasi zan viralizatzen bideoa, izan zan lokura bat, gaur egun ditu 600.000 bisita, eta hori ez da ezer gaur egungo numerotako. Bueno, Euskal Herriko zenbakitan, bada, Bai, izan zan, nik uste, lehenengo euskal versioa, YouTubeen, orduan izan zuen, bueno, nahi gabe egindako beste zerbait. Ez? Eta hortik, bueno, pues taldea. Eta ez erresan gabe taldeari, maketa lehiaketara kanta batzuk bialin itun. Sonta, berriz. Eta irabazi genuen. Eta, hori ez, konturatunen nire bizitza beti izan dela, bulkadak. Pum. Osea, esan guztenuke igual intuitiboan zaudela gehiago planifikatuan edo... Egon naiz oso intuitiboan, eta gero oso planifikatiboan ere, zeren... Ezakit, negon oso obsesionatua valorazio externo baten bila, hor konturatu nintzen. Ez? Eta inkluso musikan, ez? Lain bukatu genuen 2016an ni ordurako ja Ikerrekin abesten egon, Euskal Barrok Ensemblerekin, eta, bueno, konposatzen noski, inoiz ez naiz gelditu konposatzen, ez? Baina, bapatean sartu zitzaiten izugarrizko vertigoa de desaparecer. Ez? Eta esan nun, ama, pues publikatuko dut zerbait, ez? Eta hor jarri nintzen baino nundik nahizu publikatu zerbait. Si, zaude kriston proiektu ederretan, naiz igual zuez izan frontwomana, ez? Ze behar daukazu edo zer? Osea, benetan nahi ez izan frontwoman hori? Ez? Ez galdera hori egin nionen eura izan, ez? Eta zergatik nahi dezu zure bakarkako proiektu bat atera. Si super zorion iten zaitu iten dezunak, ez? Eta hor, bapatean, benetan zatizuet, nik uste, holako bizitzako bidegurutze horiek, orduan eta kontzertu goiaz izan gainera ateratzen beste proiektuekin, eta esan, leku egokien gelditu naiz. Ez? Eta bapaten gero, lehen urtean urrian dei bat, Mikel Artieda baxujolearena, Errobiko baxujolea, Tapieta Leturiak nibilitakoa, orain Jerezen bizi da. Eta, kuarteto bezala instrumentala naizun disko atera, baina bapaten nire ahotsa etorri zitzaiola burura, eta naizula bestiak naiz instrumentalak izan, ahotsa sartu. Eta ezakit, ni jazz mundutik beti oso urrun ibili naiz, baino berak etzun aurkitzen jazz abeslari bat, eskerrak, eta bakeston proiektu ederrean sartu gea ere bai, ezakit, bai. Oin, zuge, itzeten nahi zinen honekin, horren inguruan, pentsatzen, hola jende bat, dela gehiago, igual asko pentsatu gabe, edo asko pentsatuta, frenteko lekura heltzen dena, eta gero badago beste jendea dela saregilea. Eta nik zure inguruan pentsatzen detenean, esa ez gara apenas ezagutzen, baina ezagutu baino ere bai, ikusten izun leku askotan bezala, eta ez denetan izaten hauts principala ni nada, sino egoten lekutan, kontaktu asko ez da izerta, dijo, hostia, persona hau da, gero, como ez, arte mundu horretan, edo ez, kultur mundu horretan, dagona sare izaten, baizu nodo bat dena, ez beti punte bat, sino nodoa dena, ona leku askotan gauza ezberdinak egiten, eta gaina dituna, como, pues hori, aukera izan ezkero punto de fuga desberdina plantatzen ditunak, eta bar. Eta uste interesantea dela horlako jendea egotea, eta ez, denak izango baina from woman, etzen inor izango. Eta behar da gaina egotea egitura bat sare bat dena, ez? Eta interesantea ekartzen dezun leku hau. Egoterena ez aurrean, baizik eta agian apur bat, paus bat edo bihatzerago, eta liberan izan importantea oso, ez? Eta disfrutatzen bat ez. Claro, eta gozatzen. Niretzako justo, zaiz errein izun esan. Ez justo aurreko atalian izarokin hitz egiten honen inguruan, esaten dituzun gauzak oso lotuta daude zuaren energiarekin, justo ez? Aipatzen genuen, nik jo ganoain udaberrian eta asko lantzen da zuaren energia, udaberria, ez? Badator aldaketa, grinak, zer da nahi duzuna, eta aipatzen genuen, ez? Suak daukan gatazkan edo lanketa garrantzitsuena dela justo zuk esaten zenun, ez? Osea, noiz da benetan nere grina, noiz da kanpoti datorrena, asko jarraitzen duanean zerbait, zergatik ari nahi zau jarraitzen, benetan da, ez? Horrekin sintonizatzea eta su hori mantentzea piztuta
goxo, bino, gehiegi handitu gabe, deitzali gabe, askotan oso zaila dela, ez? Eta justo ere aipatuta egoitzek esaten zunakin izarok aipatzen zuen gauzetako bazen, nola, eta evidentemente ez gure gizarte ultra mediatizatu, Instagram, ego, elikatzaile, eta honetan, asko gora aipatzen dela, ez? Ekintza horregotea ezakizer, eta beste gauza batzuk ere, zaintza ezakizer, izarok esaten zuen gauzetako bazela gaina, justo, ekintza direla ere, ez? Osea, hor dagoena, entzuten dagoena, erne dagoena gauzak zehatzeko, oso denostatua diela, eta beharrezkoa diela, denak, osea, bestea bezain beharrezkoa dela, ez? Denak aurrera jarri izan, eta dena politia izan dadin. Kara, gero goaz, egoaren kontura eta prestigioaren kontura. Wow. Bakizu? Osea, es como, ze barazuzuk ego bezala, eta ze lekuk, ze proiektuetako ze leku daukaten prestigio bat dauden balioetxiak eta bat, ez? Eta hori da faina bat, zeren denek usteet, ahora konsensu bat, leku uzi dela beharrezkoa egotea tekniko bat, teknikalitien soinua eta ez da izer, koordinatzen guzti beste persona bat, karo, lan ikusetzen guztik dia guztiten ostatu dienak, ez? Orduan da, como, ostra, pues, gaur egin dugun bezala, como ez, balion jartzea saregile lanari, porque da saregilea ustez jendea ez, como, interesantalitzakela baitare, como pentsatzea, pues hori ez, olaien ziarte baten atzean, edo izar baten atzean, ze jende dagon, edo ikusten duguna zerre programat, edo inkluso gaurko saio hau. Osea, Google hemen, Las Front Woman, hiru hauek, eta atzean dago jende bate hitzeiten, eta atzean egon lan bat koordinatzen, osea, quiero decirte, horrek denak egiten dula mugimendu guzti hau ez, eta super interesantek hartzen zen amets, horretikan. Gauzak egitearen inguruan gabiltzaitz egiten, eta gauzak egite honek sortzen oite gaitun gu. Zer gea, egiten deguna? Zer meloia. Claro, ni ustet denbora luze zeo naizela hor, ez? Ni naiz egiten deten hori, eta hortik iesiten saiatzen nabil. Naiz da batzutan harrapatzen zaitun, gaitun, ez? Nik ustet, osea, nola eraikitzen dugun gure ni hori, ez? Ni zer naiz. Ni leire naiz, baina, klaro, adibidez, txorrada bat, ez? Baina, justo igandean naiz terratzun, egon nintzen, aitarekin. Zein bidean. Es que da increíble, Esan nion, oza, imitame un dia, eta bai, imadu plan bat. Plan bat imadeu. Azkaritxo bat. Dena antzatu. Vale, perfecto. Zukere bak zuen zatzen, ez? Bai. Noski. Eta egon nintzen urte asko, ez igual, ezan rabiatuta, baina pixkat amorroa, ez duzea leturian alaba, ez? Eta gaur egun da nere parte bat, ez? Da onartzen dut eta maite dut. Noski naizela leturian alaba, eta asko maite nere eta. Eta ez dauka ezer txarrik. Ez? Baina lehen hori separatu nahi nun hortik, ez? Ez ni naiz leire nere identidadea, ez? Ez nere identidaden parte ere bada, leturian alaba naizela. Eta berdin, ez? Osea, bai, unibertsitateko irakasle naiz, baina naiz mamarratxa bat ere, osea, ez dakit, nola erekitzen dugun gure identidadea, da meloi bat, orduan zer gea, iten deguna? Noskien parte bai, ez? Eta, osea, ni hemen bat niretzako eta hemen espiritualitate uste sartzen dela askotan joan hau asko lantzen da, osea, hori guztia egoa da, nola betesatako, osea, zuzara eta punto, osea, eta zure bertan, zure geldotasunean, zure momentuan zauden egiten zara, eta kitxo. Bai. Gero bigarrenan ere referente bat alde honeta txarrekin, Ana Milan. Eta esaten du ez, osea, ez ni horrela naiz, edo berdin da ez, edo nik ezagutzen pertsona, ez, osea, gu gara besteen harremanean ere, eta zu izan zaitezke pertsona batentzako izango zea, lenguan ere Gabriela hori arte jartzen zuen hau, zu pertsona batentzako izango zea, abandonatu ninduna, beste batentzako izango zea, erakutsi zian ezakizer, beste zure gurasentzako izango zea, la impaciente de tal, eta zure, osea, eta zuk zure inguruan daukazun relatoa beste ba, orduan, zer naizen horretan, uste dut besteekin harremanean sortzen den zerbait dela, eta askotan daukagula, ez, esentzia baten bila gabiltzela dela, eta esentzia da garela eta gaudela eta kitxo. Total, osea, reale. Eta bukatzeko, eta beste aldetik adibidez ere,
transkolektiboak eta ez, egin duten kritika handi bada askotan egiten denean ikuspuntu esentzialista bat igual ez, transbizitzen inguruan eta hola ez, eske ni berdin zaite transbizitzak edo LGTB, osea, etortzen zaitere marikak eta boierak eta ez nien nintzen, ni, bueno, zuere bazinen zu, osea, batzutan ematen dula ez badagola esentzia bat kendu beritugula kapa guztia gainetik eta, bueno, seguraski, zu armairuan bizi zinen momentu batean, zuere ez du izaten ari zinen, eta agian etzin armairutik atea, egoera zelako super bortitza, arriskutsua, eta zure estrategia bat izan zen ere, ez? Zu izan alizateko beste modu batean, bino. Batzutan dakago ez, sensazio bat hor barruan badagoela zerbait purua, besteen gandik isolatua, benetan deranku. Total. Es que, zuk esan dezun horrentatik antiraka, baina dator bat definizio horrekin zuzea zean eta guztiz bat, lagun batek, ben esan zian, eta hau esan dezan, hemen Google'a beste ingan ere bai. Da super guapoa, ez dautzea. Zapolitxe. Hanik ez goiaz denuik esan? Enez, esan zian unaik. Bale, miñonik esan izun ere, inon bagaude, bueno, bale, jazta. Bai, intzumen, zen parte hori derroio nola, ni zurekin ezagutzen naiz, ni lerekin ezagutzen naiz, ni jorekin ezagutzen naiz, como parte hori, ez, ze guapoaen konturatzea, zure nortasun hau, zean guzti hau, dagoela como mundu bat zure barne mundua dela pentsamendu mundua, eta hor datoz alderatzu erraio zer naiz, ni naiz, hau, existentziatik naiz punto, jazta. Biak sonten da, como pentsatzula, como, ni naiz, pues titulu hau, titulunera bera ez da izer, lanara bera ez da izer. Ez, como hor, gero konturatzea besteetan zehala. Beste ingan zehala, eta hori da guapisimoa. Eta hor, guai dago, de repente zaunia lagun batekin, eta esazo, hostizki gustatzen naiz momentu egiten. Eta berekin nago gaitare eta gustatzen naiz, sabes? Sensazio horiek. Bai, zure bertxori gustatzen zaizu. Horea. Bueno, jarrai dut egan izango duzu bestela. Zuek esaten zenuten hortan baita ere ez, osea, hor autokartzela badagoela, eske ni horrela naiz horretan, ez? Claro. Porque etxea permititzen ez are aldaketarik, obviamente. Claro. Gero hemen dago arresko da horrela nago. Sartzen. Garai hau de horrela nago. Relativismo guztiartan. Eske. Nago hetero. Nago hetero. Eska, venga, hombre. Bueno, no sé saber hetero. Nik hor ezagutu nun Irati Jimenezen aipu bat da uste dut. Irati Jimenez edo Kati Xagirre, Irati Jimenez esango nuke, Mariluz Estebanek erabilita. Ez dela, inon bagaude besteen begiradan gaude. Zuk esan dut ere bai, beste ben esan zenean bai. Zepoite. Bai, oso palina. Nik aldera oso kurioso, daukat kuriosidade beharrezko bat. Zure mundu akademikoan jendeak badaki zure alde esoterikonen berri badu? Egia edo gezurra. Osea, egia, no? Bueno, hasi gezurretin eta gero kontatu egia. Bueno, osea, nire lankideak geroz eta gehiago. Osea, ez da, obviamente, nire espatxon sortzea eske talot baraja bat dakat mai gainen. Osea, ya, no me escondo. Claro, osea, aiatu da puntu horretara. Tutoreta deskatu nahi zu dereitxen, abertze kartateatzen nahi. Ez. Hame txokerrago, etortzen diate joka. Leire, tutorez arduan zaude ez, bai. Baino, botaldizke batzuk hartak. Egitan. Osea, EHU plus soldata mesedes. Plus soldata para Leire, mesedes. Kabuela leche, servizio publiko dago, Total. Osea, konsultori bat montatu dezakete EHU baita igual denuntzia duen dezakete. Emanta zabaltzazu, ez emanta galetu zazu. Kriston paro santo usaila, osea, fakultaria. Hori ere, atentzia emantziaten. A ver, Leire. Goizetan bibra txarra da deta. Eskera bat. Claro. Erramuakin, zeatik pasiletatik. Total. Palo santuan bai. Osea, orduan, jendeak intuitzen du zerbait, ez? Intuitu edo, ezakit. Incluso mogoikorrean, atzean, transparente daukat eta tabloteko karta dauzkat jarrita. Gero erakutxeko izkitzu. Vale, osea, klase ematen tala ez zuiten rollo, eningo dugu, edo bai. Ez, horra enaiz iritsi. Hor ja, ez, bueno. Enaiz iritsi. Ez du, rollo, estamos en desarrollo. Total, horrenik zuzenbide penala ezakit espiritualidadeakin nola lotu guztiz, edo esoterismoak. Taldeekin egin izan da, como ekarre gauza magikoak eta funtzionatzen dute oso ondo, incluso jende oso ateoak intola, pues en plan, animalin karta, ez zaten agitzen eta, bagizu. Orakuluak eta hola egin. Orakuluak egin, eta jendea superpozik, osea, eta incluso jendeari, incluso txintxatzen dezuen, en plan de, ta zuzertzea, en plan de, pues Ari, ez da lo que sea, pero si eso, pues oen dela gutxean, pero si eso, horrek igual dutan, es como tani, bakit. Zuzau de ni bai afektatu honen, tranqui, adelante, peda jolas bat, eta jendea encantado de la vida, osea, ni usted,
jendea daukala helduak batez ere. Helduak hola jolaseko gogoa, eta hauek irikitzutela jolasari emati dutela Total. Eta oso guapo. Zure umea ateratzeko. Bai, oso guapa da. Bai pentsatu dut, beti hartzen ditut lehenengo mailako ikasleak kriminologian. Eta gian orakulo bat eraman, eta bueno, galdera hori eginez, ze espero dezu kurso honetatik, edo zein izango da zure vibra, energia, igual ja energiekin sartu ezkero ja pixka gaizki, baina bueno. Eta hori orakulo bat aukeratu dezaten, iraian, hori bai izan nere plana, Piskat. Bai, ez da jola egiteko. De loca. Pero bueno. Bueno, tarateko karta badare bai. Bai, zergatik ez. Jo, ojalá olako irakasegiak universidadean. Bueno, eta lakide badakite? Lakidekin zer da, izkutuan dara mazu? Eske urte askotan musika bezala, universidadean ezkutuan eraman nun. Bale. Bai, zan valorazio externo hori bilatze aldera, claro. Akademika ona izatearen horretan, ezin ez beste zerrin. Ez? Horren profesionalai. Ezin beste zer izan. Eta iatu zen puntu bat, ez? Eta orduan, bueno, denak dakite musika munduan abilela, eta orain bada, epoka hori, nun ateratzen naizen, baita ere ja, tarotista bezala. Ostia, bai. Txin, astrologia ikasten dunean. Eta astrologia ikasten. Tutoretza dira bere txintzesik, no? Eskorpioak ez. Geminis ez. Naite esan dut. Eskorpioak ez. Geminis ez. Jo, maite ditugun Geminisak ditugu? Bai. Ja, nik eki, maite de pila bat, así que Geminisak ez ikutu ere ez. Bueno, salgo espena. Ja, bai, vengo ya. Bueno, en fin. Vale, orduan, zure inguruan, ja, aizera baten ja forma como lasaiago baten, erlajatuago baten, guzti hau. En plan, ez demostratu behar beste akademikoen aurrean zure zea guzti hau. Naiz munduko akademiko hauerena, eta gaina urruntzen naiz, pues hori, pseudozientzietatik kanporta, hola mierda pseudocientifikoa, no sé qué. Vale, zoragarri, que bien, ongi torrelako gozak ere bai. Zientzian behar da ere bai, ez da sartuko ez da deantan, baina metodo zientifikoa superan gitorri eta da ez baina usten dut, zientzia dagoela behiratuta oso leku txuri mendebaldar batetikan, eta agian gauza batzuk interesante diela, como ez hartu eta erabiltza, porque adibidez, facilitazioa egiten den gauza bat, taktikatzen detena da, hartzen dela beste herrialdeetako errituak eta kosmogoniak, eta aztenea aplikatzen alo loko. Hau ditzen da Dragon Dreaming, hau da ez aizetan, hau da Nueva Zelandako, tal, eta es como txiki, se le llama extractivismo colonial, lo que estás haciendo. Terrible. Eta bai, facilitatzeko jende, como es, ematen duna tola, aditu hontan dabil hori dina revisatzen. Behan, praktika hau gezitu nahi, sino, como zabartzena eta kartzearena, eta osraketa zabaltzena baitare, como beste, zientziaren eta zientzia egiteko formen inguruan, eta zagizer, sin más. Hori pedagogia, bueno, epistemologia feministak egitut ere baita, da superinteresantea. Ongi etorri. Bueno, hemen hola, meloia biriki du nahi, bazute, deabrua bi ikusi pixkat ulertzeko gure zientzia buruko ikuspegia, ematen du batean gehala kristau negazionista puskak, eta ez? Bazpare. Ez, ni metodo zientifikoan alde. Ez, eta bueno, eta kritika jarrita. Denok nik ustez, baina, bueno, kontra ere bai. Oida, bai, eta ulertuta, nondik sortu den, zelbururekin, relato, eta ideologia bat izan duela zientziak urte askoan zehar, interes batzuk defendatu ditula, eta esan diren gauza asko, zientzia baino askotan izan dira ideologia hutsa. Absolutamente. Eta, bueno, berdin da, ez gara sartuko bai. Ez que sartzen gara, itenga atera eta sartu kontua, bueltatuko gara. Atzera. Esan dugu, onartu dugula garela bastoien txota eta gaudela 1000 gauzetan, baina gero 1000 gauza egitea honek ere badula bere alde txarra ez eta batzutan, hori ezakit plazeretik gino, batzutan bizi dezakegun pixkat socorro! Absolutamente. Bai, adibidez, iraietik abendura bitarten, grabatu nituen bi disko, egunero klasiak, unibertsitatean, goizeko 8 territatik hasi eta txaldeko 7 bukatu. Wow. Astebururo entxeguak, kontzertuak, abendura iatu nintzen, eskezakit nola baten gabonetan neon eta apisonadora batek pasan nindun gainetik. Real. Bai, eta esatet, ostia, kompensatzen dit. Eta gero bai, esatet. Okerrena, aziten zaizula, gero tortzen dira, zure bi asteko porra,
deskonektatzen zula, eta esan zula horrengo kurtxoan berriro, venga, bai, pipa, pum, pam! Eta orduan... Hombre, aldeet, ez? Ya está. Nik dakat arazo bat dela, agenda ikusten dut, eta ikusten dut lehen egun baten, dakatela bi gauza, jutzek dakatela utxa. Ordu daiten dut bete. Osa, en plan de, ditut, saio bago izan, eta ez da txaldean. Igual erdean zoze. Eta da, como real ez, dakit gaina, egon ez leku hortak, como, 35.000 aldiz, eta bakit, que es no. Baina, esaten dut, da utxa. Igual beteko dut. Igual. Eta da erokeri bat. Edo, asignanen podcasta biten, ondela 2 urteia, iten nola dena, como, ez, gindoazen lan egiten eta bitartean grabatzen dena. Entan indegu berrantolatu eta bestera batera grabatu, ez? Eta zen neukeri bat, zen, como, ostia, sartu hemen enkajatu dena, eta hola, pues, amabi duko lan saioak entre zure enplegua, gero irratia, gero aparte gazu etxe bat, eta gazu ez, laguna dituzu, familia ikasketak, ez zer da, hau. Eta erokeri bat, orduan, oso optimistak izan dezu zu como que baietz horren gona ez bai, nik esan dut ez, osea, nik eta masi urtekin esan dut eneon no, ez den nahi. Gero, erortzen naiz hor bai, baina ez den nahi. Osea, ez zait terriblea, mundu infernala. Ja, nahi aldi, osea, zaiten zaite, osea, ulertu dizut eta osea, nahi dut ere ikasi eta uste dut nik hor nabaritzen dut asko gabezi bat, ez egite horretan, askotan gaizki sentitu, eta esan, osea, hau da, ikasin berri zen da zerbait, eta gaur egun asko zere komodo gona esaten, jazta, eta Netflix and chill. Bueno, Netflix ez da gaur egun. Eske, hortan ikua, gertatzen zaiten, ez dakizu gertatzen zaizuen, eta esplikatzea zuen, gertatu zaite inkluso, ahaztu intzaitela, osea, ez dakit gorputza izaten, ez egite hortan. Ahaztu intzaitela. Bakizu zer den hori, en plan de, 2008ko oporrak. Datozu darak. Osa, udara ator, ia bat eterriko porra ditut horretikan. Lehenengo bi ez da pasaitura, en plan de gorputza raro, ez dakiz zer egin, zertako, eta galdera pia den plan de, ordun zeitet hemen, sabes? Como utxtasun bat delko ponta zen, como onbeste akzion eontzea, de repente gelditasun honek, indizula como deskonfiratu zaizu lo de ezin ezer, lasai, ez, potrojo lan eta jazta. Korputak aztu du. Aztu indu, tu. Eta da oso, sensazio, ez victimizatuko porque ditut diat eterdiko oporrak, para nada, baina da como, hostia, aloro ibiltzen digun velozidade hauetan, zeren hori, osea, sortzen da ditare, como gorputza desprogramatu egiten da. Total. Eta repente da izu egoten, lekutan, simplemente egoten. Niko igatzen dut, osea, nik masterra bukatu izan un arrandegian lanian nintzenean salto horretan, osea, gaizki pasatzen nula, siesta eta ondoren esnatu, eta nekan, agobio puntu bat, osea, lo hartut zerbait egin behar dut, eta neukan ezer egiteko, benetan. Eta ikastea, osea, ez daukat ezer pendiente, ze lan horretan da zure lan ordua, eta lan ordua dukatzen da, eta kitxo, ez zu, gaur egun etxera eramateitu du gauzak, ordan beti daukazu zerbait egiteko, eta da superperversoa. Bai, Lana, lan horrek zeukan zerbait oso ona zen, lana bukatzezu eta lana bukatu duzu. Osea, kitxo, ez daukazu zer pendiente, eta ikastea horrekin bizitzen, osea, da, niretzako bizitza ikasketa bat. Guziz bat. Bai. Guziz bat zurekin. Leire, ez dakiz zerbait nahi duzun galetu zukuri. Edo zerbait nahi duzun nuken gehitu. Ez que jarraituko banuke baina bukatzen, hasi bertu. Ja, bueno. Ez bakarrik eskertu. Osa adoro. Ez, igual. Hori gero xo alduko nintzen. Ez formada. Ez dakite kaldera ematen edo gehiago. Osa, nibere zingo nizkizuke como beste orduete, baina ez dakau denbora gehiago. Hortaz, igual beste batean, agian, etorri zetezke, beste palo batean. Bai, etorri zetezke, eta bitartean, eskertuko nizuke pia-pia, utziko bat zenigu abesti batekin. Bai, lehen... Ez izuet esan, me lo merezko izena du, Elena Rose izena du abeslariak, eta da gospelkoro batekin indako bere abestiaren bertsio bat, ez? Eta ezakit sotarekin, bueno, energia horrekin nire ustez bai dator bat, ez? Zeren, askotan, arrankatzen izenen gauzak egitera, esatet, zergatik ez, me lo merezko, ez? Eta energia horretatik... arrankatuta, osa besti hau. Vale. Ba, primeran. Bai, leire izan da, placer bat. Bai, gorezan honea. Eta espero ezagun, aurrerantzen ere bai, horrelako bizitza intenso, baina zaindua eramatea. Bai, eta osagatu ere, bai. Mi esker, aio. Zuei. Los días van pasando, el tiempo presionando, pero yo estoy en el presente. Las cosas más bonitas, bebé, de la vida no se ven pero se sienten.
bajar la ventana manejando en el carro, sacar el brazo, hacer olas con las manos, agradecer por el mundo en el que estamos, abrir los ojos porque si no chocamos. Amor de verdad me lo merezco, que todo salga bien me lo merezco. Lo bueno viene a mí, la vaina se me da, hasta la vista al mar me la merezco. Un cielito azul me lo merezco, una vida cool me la merezco. Lo bueno viene a mí, lo que está pa' mí viene en camino, yo me lo merezco. Lo que Dios me mande le digo ok. Pues flotando por la vida me walking, aguantando el frío como los Oskis. Ni que llueva se me empañan los Oskis. You don't wanna wait for your life to be over, y que te des cuenta que no te la viviste, y que también está bien estar triste. Apagar la ventana manejando en el carro, sacar el brazo, hacer olas con las manos, agradecer por el mundo en el que estamos, abrir los ojos porque si no chocamos. Amor de verdad me lo merezco, que todo salga bien me lo merezco. Lo bueno viene a mí, la vaina se me da, hasta la vista al mar me la merezco. Un cielito azul me lo merezco, una vida cool me la merezco. Lo bueno viene a mí, lo que está pa' mí viene en camino, yo me lo merezco. Viene en camino, yo me lo merezco. Yo me lo merezco. Ta ta ti ta ta, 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 me lo merezco. Ta ta ti ta